Funtzioen adierazpen grafikoa, irugarren adikara. I lau isa, zati isa derbi gehi lau, funtzioen tarte gorakor, berakor, maksimum, minimo, aurtasun, gabiltasun gabilta tarteak eta inflexe puntuak astertu. Eta gero ingo dugu adierazpen grafikoa. Astertuko dugu, Bueno, así eran, me gratu bardu definizio eremua, baina ikusten dugu moduan izendatzailea ixa berbi gehi lau, ezin da 0 izan, Arrazoia garbia da, ez? Ixa berbiz emaki positiboa da, gehi lau positibo dio, ez? Hasiko gara lehenengo derebaten azterketarekin. Baita aurretik egin dezakegu edo ondoren ebaki puntuak hartazekin. Ikusten e, den moduan, eh, zuzenean, eh, isa 0 denean, eh, lau bider 0 sati 0 gai lau, 0 sati da 0, 0, 0 Eta ega, otzen da, etorizangoa, eh, puntu bakarra, e, bai oik izardatzarekin, bai oi ardatzarekin. Lehenengo derivatua. Ezatik baten derivatoren formula aplikatuz, hemen da gauze pauso guztiak, ez lortzen dugu funtzio derivatua. Punto kritikoak kalkulatu behar ditugu, hau da derivatoren erroak. Derivatoren erroen artean eh, aurkitzen dira baldin baditu maksimo eta minimoak. Eh, batzutan, batzuetan maximo eta minimo izan berrean inflexio puntua eh, ager daiteke lehenengo derivatu azterketa. Gogoratu hori gertatuko dala, eh, deri, lehenengo derivatuan deriva gero izan horretan deriva derivatuen erro batean funtzioa eskerren eta eskuma gorakorra bada edo eskerren eta eskuma berakorra bada, puntu horretan derivatuen erroa bada, eh? puntu horretan inflizio puntua izango du, baina beti ez dira gertuko lehenengo derivatu eta egin beharko dugu bigarren derivatua jakiteko zehazkin duen daudene puntua. Bestetan, bigarren derivatuen barik, jakin dezakegu gutxi gora behar nun dauden inflizio puntuak, eta berdin-berdin egin berdin, dezakegu adierazpain grafikoren eskema bat. Eta baita kontuan euki derivatuaren eten puntua. Kasuanetan puntu guztian da puntu guztietan da derivagarria, funtzioen izendatzailea datzalea ezin 0 izan. Derivato berdin 0, orduan satiki bada 0, zenbakitzalea 0 denean eta ez izan datzalea. Ebasten dugu bigarren maiko bat, isa berdin lau, isa bi eta isa berdin minus bi astiza puntuetan. Lehen esan dugun, esan du moduan, izendatzailea datzalea ezin datzalea izan, beraz, derivato ja, eh, jarretu da real guztietan eta baita derivagarriaren. Punto kritikoek zuzen erreala inbat tarteetan manatzen dute, ez? kaso netan bieta minus bi kokatzen du eki eta agertuko dira, ez, iru tarte, eta tarte bakoitzean derivatuaren ikurra, konstantea da, nahikoa dugu, tarte bakoitzeko balio bat ordezkatzea derivatuan, jakiteko derivatuaren ikurra, kaso netan minus infinito minus tartean, ordezkatzen dugu adibidez minus iru, ikusiko dugu, de, balio eh, balioa negatiboa dela, beraz funtzioa berakorra. Deriatu negatibo, funtzioa berakorra, minus bi bitarteko dozen balio ordezkatuz, derivatua ikustezako positiboa dela, ordun funtzioa gorakorra tarte horretan. Horrengo tartean, bi bain. Bueno, menen ikusten du moduan, ordun berakorra, eh, gorakorra, berakorra izate di, gorakorra izatea, gorakorra pasatzen da, eh, minus bi puntuan, eta minus bi honek egiaztatzen du beharrezko baldintza, Ez? Deribarri izan funtzioa puntu horretan, deribatua lehenko zero izatea. Beraz, minimo erlatibo dago, era berean, bi infinito tartean balio bat ordezkatuz, derivatu negatibo dez, funtzio berakorra, eta bi puntuan egun guan maksimo bat, eskerrean gorakorra, eta bi, bi zenbaki balio horren ez, kumak berakorra delako funtzioa, eta eh, behar asko baldintza egiaztatzen delako. Hau da, lehenengo derivatu egisari denean, zero delako. Laburpen bat egingo eh, eh, eh dugu, informazio guzti, eh, eskema informazio guztia laburtuz, eta idatzeko ditugu, funtzioa gorakorra da isa barne minus bi bitartea, berakorra minus infinito minus bi bil bi infinito, minimo relatibo isa minus bi ezizadun puntuan, hau da minus bi f minus bi puntuan. f minus bi funtzioan ordezkatuz, lortzen dugu, minus bat minus bi minus bat puntuan minimo. Era berea, maksimo isa berdin bidanean, eta da bi bat puntuan maksimo dauka. Asintotak, asintata horizontala, daki moduan, derio funtzioaren limitea kalkulatu behar du isa infinitora doanean. Infinito, doa infinito baliokidea kartuz, izendatzalearen baliokidea, isa berbi gailau da isa berbi, isa eta isa simplifikatuz, lausati infinito, lausati plus infinito da 0 ora urbiltzen da, baina balio haundi egotatik, eh? eskumatik zerora. Beraz, badakigu funtzioa, en grafika, iberdin 0 asintotara, iberdin 0 da asintota bat, ez? Ze limitea isen infinito da dalako zemak infinito bat, baina gehiago daki gu. Honek informazio e, e garrantzio bat ematen digu, nola urbiltzen da funtzioa, funtzioaren grafika asintotara. Kasu honetan zero plusetik, beraz, gainetik. Era berean minus infinitora egiten badugu, ez? E, pauso iguala dira, Hemen, lausatik minus infinito da, 0 baina negatiboa, beraz, balio txiki egotatik, hulzbiltzen da, funtzioa asintota horizontalera, aspitiko, hulzbiltzen da, iberdintzioa asintota horizontalera. Jarrituko eh, du, beraz, iberdintzioa asintota horizontala, asintota bertikala lehen, ez dertu du moduan, ez dauka, izendatzaileak ez duelako errorik, beraz, ez dago asintota bertikalik, eta funtzioa eh, funtzioa rasionala, gogoratu da, polinomio esati polinomio bat, Eh, asintota horizontala dauenen ez dago asintota zeiarri. Bueno, bestera baten esan dezakegu asintotala horizontala da dela asintota zeiarren limitia, hau da malda, malda, ez? zuzen okitzen malda, 0 da doganean. Kaso honetan iberdin 0, ez? da asintota horizontala. Beraz, informazio hori grafiko baten pintzen badu, hau da dakiguna. Orduan, minimo punto eta maximo, eh, marrasten lotzo maximoren itzura, es grafikoa, es hola minimo hurbiltzen da asintota horizontala iberdin berdin 0, eh? X infinitora doan, hau da x erdatz, x infinitora doaun gainetik, x minus infinitora den espitik, eta honegia eskatzen dugu ta 0 0 tip, eh? Pasatzen da, ez dugun marrastu, baina 0 zetik pasatzen da, zer esaten dugu ja, imaginezen gara, eh? inflese punto bada holamen puntuan, E, beste inflexio punto bat behar da honen e, inguruan, minus iru, minus lauren inguruan, gutxi gora bera, ez? beste bat simetrikoa, ez? E, iru, isa iru eta artean, ez dugu aztertu simetria, baina aztertuko bagenu simetria, garbi ikus dezakegu funtzio dela 0 0 da, da jatorrekiko simetrikoa. Jarraituko dugu, Orduan, hola eh, funtzioaren, eh, e, adierazpen grafikoa gutxi gora bera iru inflexio puntu, hemen, 0 puntuan, ziur, eta hemen. Egiten badugu bigarren derivatua, ez? eh aurkitu dezakegu zehatz nun dauden inflexio puntuak. E, e, hau luzi esaten da, kasu honetan egingo dugu, baina askotan e, konformatuko gara gutxi gora bera e, adierazpen grafikoren eskema bat ematen badugu eta e, esaten badugu gutxi gora bera nun dauden inflexio puntua. Bigarren dere hau ikusten duzu moduan luzetxua da, baina egiten dugunean bigarren dere bat ba, beti hemen posible izango da izendatzaile faktore komun ateratzea. Hau da X berbi gehi lau ateratzen badugu zenbaki zailonetan hemen faktore komuna eta hau faktore komuna kortxeteek, eh, orrun x berbi gehi lau eta hemen x berbi gehi lau berbi berbi da berlau, simplifikatu al izango dugu hemen urrengo pausuan, hemen ikusten duzu eh, ez pauso guztiak, eh, aurretik simplifikatu kortxeten artean dagoena, eta gero ja simplifikatu, eh, faktorizatu indugu, bueno, Eta bigarren deiratuan erroak, kalkulatzen ditu aurtasuna ganbiltasuna astertzeko eta ean hori dozen inflizio puntuak ikusteko. Deribatuaren bigarren deiratuan erroa dira minus erroa ma, plus erroa ma, eta 0, hau edira e, inflizio puntu posibilia. E, kokatzen baditugu irupuntua usuzen errealean, baita eh, derivatua des, ez, funtzio desbere, ez den puntua, baina, kasu honetan lehen izan du moduan, eh, derivagarria puntu guztietan, berez bakarrik kokatzen ditugu x ardatzean, zuzen errealean, bigarren derivatuaren erroa, minus erroma 0 eta erroma Aztertzen dugu, bigarren derivatuaren ikurra, tarte honetan negatiboa da, orduan funtzioa gambila, hurrengo tartean, derivatu positiva, eh? aurra, beraz, minus erroa mabi, xa, berri minus, marri, minus erroa ma puntua, zero erramabi tartean derivatua bigarren derivatua negatiboa, funtzioa gambila, orduan 0 puntua, aurra izatetik gambila izatera pasatzen da, beste influizu puntu bat, eta azkenik, azkeniko tartean erramabitik aurrera, bigarren derivatua positiboa, aurra erramabi puntuan, isa berdin erramabi denan funtzioa gambila izatetik aurra izatera, beste influizu puntua, iru influizu puntua lehen antzema dugun moduan, eh? ikustu dugun moduan, ez? Eh? beharrezkoa zirela eh, aurra eh, bitarte hauetan, ganbila, setartetan, laburpen bat egiten dugu, eta inflesio puntuak, luzia izango lehizateke, ze gero ordezkatu behar dira funtzioan balio hauek, minus bi iru edo minus erromabi, mabi, edo bi erro iru, eta zero. Eta lortzen ditugu iru inflesio puntu. Ez? Eramaten du grafikora, kokatzen du masimo, minimo, eta iru inflesio puntuak, eta lehen lorturiko grafiko bera lortzen du. Auxilio Sandra Ana,